Gaur G7aren aurkako kontragailurraren hasiera izan dugu Iruneta Hendaia artean eta erabaki genuen gaztegune bat egitea Hendaiako ikastolan. Alde batetikan euskal gazteria elkartzeko eta elkarren artean hausnarketa ezberdinak partekatzeko gazte problematikaren inguruan, baina baita ere jakinda G7aren kontragailurrea era Europa zein mundu mailako jende eta gazte desberdinaketik horriko zirela, erabaki genuen gure problematika horiek sozializatzeko gune bat ere izan behar zuela. Hiruguneko egitarau bat antolatu dugu horretarako, eta gaur izan da lehenengo eguna, bizitzak izenburupean jundena, eta bertan borobildu nahi izan dugu eguna, batetikan klima aldaketaren gaia landuz, Fridays for Future eta energia eragileekin batera, beraiek aurrera bat dituzten borrokak plazaratuz eta klima aldaketan inguruan duten diskurtsoa ezagutaraziz, eta bestetikan gazte prekariedadearen inguruko mahai inguru bat izan dugu eragin, Euskal Herriko neska gazteak AIBA eta LABen eskutik, eta haiek gazte prekariedadearen inguruan egiten duten lana azaldu digute, eta bertan plazaratu ahal izan dugu gazte prekariedadean inguruko lanketak Euskal Herri osoan zehar eragile desberdinek aurrera ematen dituztela, eta problematika bera Euskal Herrian zein egoeratan den aztertu dugu. Hitzaldiak bukatuta gaztetxera, Hendaiako gaztetxean bertso saio bat izan dugu, eta horrela borobildu dugu gaurko egunak.